Igor, egunon! Hora zumaia, zer moduz? Txopa gastroteka, zer leku polilla! Goiz-goizetik lanen, eh? Eskantzatu pixka, venga, etorri nerekin. Kapetxo batuko dugu. Venga, oso ongi. Aizu, kafe bat atera eta beira, marrazkin, hau zer da, bihotza. Bat, arre ez bulte eman da beste zozik uste be, baina bai, bihotza berez izan. Igor, kontatu pixka bat Txoparen historian. Proiektu hau 2018an hasi genuen nik, da nire lehenoko sozioa zanak, eta bilatze genuen, ba, herrian etzion zerbait egitea. Beti bertako produktuakin eta kanpoko ikutxuakin. Ba, uste duan ezuk ere kanpon lan egin duzu. Donostitik anatean ditzanean, Irlanda joan ditzan. Irlanda? Irlandan Dublinen lan ibili ditzan. Dublinetik Bartzelona, Bartzelonatik Kolombia, eta ja Kolombiatik buelta inunean, ja berriz Euskal Herrira. Betire ideak hartituzu, ba, betu nire gustatzen zen, eta hau honekin, eta nik hau hemen Euskal Herrian hau egiten duten ez bestiekin ikutu hau jartzen bat jau. Janariari buruz hitz egin eta niri gozea etortzen zeak, Igor. Zerbait berezia prestatuko diakor zukaldean? Ze gutxi jo, bai, guazen. Venga, ba, dizta. Osagaiak hemen txik uste dut, ze osagaiak dira, ber? Bueno, pintxo izateko, betire ogila berri izatea. Ah, hori, bai, nire ogilak ingustatzen zeak. Ogila izateko, guk ibiltzen dugu ogi berezi bat, gozo puntu badakana bukaran, English muffin izena du. Fundamentuzko janaia, hemen txarak ja. Hau da, entrekula fina. Eta gukitze jo, ikutxu emateko bi saltza oriental. Hau da, mix bat gukiten deuna. Eta gero bukeran txango da mengo hau, kimchi. Hau da, kreme boniato bat iten deuna gu, kon boniato maduro iten deu. Isto pintxo prestatu behar diak. Okei, jala, bea. Eta bitartian, beste ingrediente guztia, berotu ingo txok. Ah, bai, bai izena honek pintxonek. Desmetxada ditze jo. Desmetxada. Baina, bueno, batzuk despetxada ditze jo, baina ah, ya, baten esku, baten esku. Mando despetxa. Boniatu behin berotutakoan. Hau da, kim txikutu da. Jack. Despecha, la Rosalía. Bona Igor, placer bat izan da. Azte usai ahi. Aber, zumaiako jendek zer esaten. Gustatu bat zailo? Kontatuko jazu. Kontatuko egit. Txopa gastrolekuak lortu du nire kalitatezko. Txopa gastrolekuko pintxo zoragarri, ja. Iepa, kaixo egunon. Probatu nahi aldek pintxo bat. Ai, que pena. Zer moduz egunon? Oso hona zeuk, eh? Probatu nahi alduzu da. Ezagutzen alduzu, txopa, horkore. Honek daka, menaz pikalde honetan daka boniato. Ni galdera bat egingo. Nondu jatorria boniatok? A. Venezuelan, Amerika erdialdean eta ze Getarian. Getarian, ez bintza, deon. Zuek non uste duzu, eh? Neretzeko Amerika erdialdean. Amerika erdialdean. Tita batean esan duzu. Venezuela. Venezuelan. Asmatu duk izona. Bai. Sentitzen dit ba, Amerika erdialdean duk. Aiba pintxo azuretzat. Asmatu du, Mariano, eres un crack. Ze suerte izan duzu. Errado ez da. Oinez joan kirola egin eta pintxoa. Aio, urrengo batean probatuko duk. Aio. Eta unon. Iepa, bita. Naizue probatu. Oso ona dago. Zagutzen duzu etxopa. Hemen ondoan dago. Igorrek prestatu du. Oso ona dago. Zein da munduko aragi garestienetako bat. A. Wagyu aragia. B. Shaguzar aragia. Eta C. Kanguro aragia. Wagyu aragia, eh? Zein ustu duzu, eh? Wagyu aragia. Bion arte notxen elkarrizketa egin dute. Sentitzen dut. Alaxe da, Wagyu aragia! Berak asmatu du. Boniato pixka badaka, aragia berezia. Osua dago? Eta guain txandalekin kirola egitera, ke txoio! Egunon! Hello! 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 Good morning! Hello! You know our fear road to the pinch into the chopa! Zer esan nahi du chopa hitza? What does it mean? Chopa! A. Popa. B. Chopito sorta. Eta C. Aldapa. What? What? Ze izango da? Popa. What? Lehenengoa. Lehenengoa. Popa! Ala xeda! Popa bai! Txoin! Hartu! Bai! Popa! Family! Okay! Congratulations! Venga, eskerrik asko! It's good? Ayo! A lot of people in my garden!